twinkling lights guide the way through your tour. My heart is sore from pounding so fast. Bueno, gauza asko ikasi dugu piloa. Crowdfundingaren laguntza edo... Bueno, batez ere aldatu dena da pelikula bat egiteko dirua lortzeko moduak aldatu direla, batez ere dirua lortzea oso zaila da. Eta, bueno, guk pelikula bukatzeko crowdfundinga egin genuen eta izugarrizko arrakastarekin, egia esan. Baita ere, esan behar dut, crowdfundinga ez dela izan pelikula ez da, filmea ez dago eginda crowdfundingarekin bakarrik. Hori zatitxo bat bakarrik besterik ez da, ez? Eguneko amarra edo gutxi gora bera, baina diru horrekin proiektua bukatzeko aukera izan genuen. Eta baita ere, hainbat pertsonen babesa sentitzea, beraiek, bere dirua jartzea, zure proiektua aurrera emateko, oso polita da. And all I want is your silver screen.